Teko gaiari behiratuta 2011ko soziolinguistika klusterraren datuak bertan izaten da Donostian 122.000 pertsonatik gorak ulertzen dagoela euskeraz. Alegia, 170ak kalean gurutzatzen dugu herritarren 170ak euskeraz ulertzen duela. Galdera horrela, potoloa da. Zer gertatzen da hemen hirian? Zagatik ez gai iristen milaka donostiarroien gana, zein da egiten dezuten analizia? Konponbidea nun dagoen, nunote dagoen galdetzen badugu, ba, ni uste dagoela ba, eserreku gutxi horietan, ez? Osa, gaur hemen ez da bai da bat antolatu da, nahiko larria, gai larri baten inguruan, eta, bueno, eta hiru persona gaude hemen, ez? Eta ni uste galdetu beharko benieke, hemen ez da benei, ez? Zerkaitik ez duten interesa, ez? Horako euskarazko komunikabideekiko, ez? Askotan ematen dizkigu gota gai honi, baina nire presioa da betik egin ematen dizkigu gora gotak gai honi. Ez dakit buri dago kegon kanpora begira kontzentzia zer lan bat egitea, eta aldi berean hemen ez daudenak ba, klik bat egitea, eba iberaien oitu eta jarreketan ze, ba, derretan ikasi bat dugu da. Apurra dretzat diskursiboki badokana txip hori, ba, ekintzetara pasada, alde batetik jarraitu eta kontsumitzera euskarazko edabideak eta beste alde batetik akaso ere irikatu eta sortzera, ez? Irikia direnak, erkoia direnak eta bueno, azken finean ere bai alduntzea. Uste positibo kire bat batu izateko gula, badagoela Donostiak multzo handia handi bat interesa eta beharra somatuzkero eduki horietara jo dezakena, beraz tira, hizkuntzarena izan daiteke muga bat kasu batzuetan eta tira, bian gaztelerazko edabik ere, bat ez dute muga bat eduki dezakegula, baina aukera zabalik ere badugu. Orduan, arreta gero jarri bat duguna da, egun dagoetan hori pertsona horiek horien interesak eta beharra nola piztu. Ez da, eta askotan behiratzen diogulako euskerak ez jartzen digun, zaitasun, muga horri, baina tira, agian gaztelerazko edabide batzu dituzten medioak eta baliabideak bagenitu, zeinatekela agian beste biziko soziolinguistikaren estadistikei eta datuei begira. Nola baliatzen zuen sarea eta zer pisu dakan zuen proiektuetan internetek? Paperean, bueno, hastean behin kanaltzen dugu hitza, beraz, ba, erabaki gomen eta argi dago ez bakarrik horregatik aldatu direlako gauza, ba, interneten egon behar nengoela bai edo bai, eta, bueno, gure kasuan egunero egoten gara, ez, ba, igandetan, eta, bueno, zentzu horretan, ba, uste, irutxiloko hitza lortu dugula pixkate zabaltzea, ez, eta jendea ba, pixkate ezagutzea, ez, ez batzuen ezagutzen, ba, pixkate sare sozialen bitartez, eta horrela, ba, lortu dugu jende askoren gana iriste. Alde batetikan, leheno genitun muga geografikoak hautsi ditugu. Bere diziko gutza da, dugu, eta aukera oso oso, dia, bai eta saretzeko ere, bai eta entzunen handetik feedback hori jasotzen. Idazten diguzte, jarraitzen gaituzte, FM bidez ezin dugun hartu zenbat entzule dauzkagun zuzenean streaming bidez bai, orduan, ba, bueno, horre bere morala jautzen dugu. Gabinetzeko irikitu naro berri hau edo funtsezkoa da, zenan gu soilik hortara mugatzen dugu gure proiektua, baldintza berri horiek gabez, zinateke sortuko edo sortzea planteatuko ere guk hiru ardatzen gainean, dakagu abiatuta gure asmoa eta bada webgune baten eraikuntza, sare soziale bidezko lanketa eta bideogintzari. Ematen dugu gure garrantzia bezea bideoen sorkuntzari eta bideoen edapenari. Hiru zutoin hori dira gure abia puntua eta garatu nahi ditugun ere muak. Eta hiru horiek ba, internet bidezko tresna, baliabideak eta ere muak dira. Orduan ba, zentzu hortan, ba, erabateko atea izan da interneteko alba. Nola defendetuko zenuketen edabide lokalen funtzioa? Edabide lokale eskaintzen dutena ez dutelako beste inork eskaintzen. Dune, nolabait eduki esklusibitate hori badago, hitzak eskaintzen duen informazioa Donostiari buruz, bueno, bestelako edabide lokalek eskaintzen dut agian, baina lokalak ez diren edabidek ez dutu informazio hori lan zen. Eta horri loturik gainera nik uste dut badagoela lokalarekiko atxikimendu bat, da jendea bilatzen duela informazio hori, beraz, nik uste badagoela jendea bilatzen duela informazio bat, guk soilik eskaini dezakeguna. Eta nik uste bai dela, azken finean
kalean egotea, kalean presentzia horitzea, ez? Ba, piztut edo hitzak egin dezaketena albisteak kurritzerako barainan, baina txakunek egin dezala nahi baldo albisteak kurritzen ere bai, baina kontzertu edo denean, festak antolatzen direnean, eta hor jendeak ere ikusten du hor zaudela, eta azkenean hori da zuen publikoa, ez? Donostiarrak hor daudenak. Orduan, referentzia hori da sortzen zaie eta kasu interesa piztu ere bai. Eta nik uste saretzela hori dela oso garrantzitsua ba, gure publikoaren gana egisteko. Aletetxa egokin alitzateke galdera bat egitea, ez? Piztu egun goz balitz, edo jutxilu goitza desagertuko balitz, nun irakuriko balitz, ez? Guk publikatzea ditugun berriak eta bideoak eta nun irakuriko balitz, ez? Alde batetik kan, udalak, udal bezala, erreztasunak eman behar ditu. Erreztasunak eman behar ditu, ze gauzen gauzetarako baimenak eskatzen dituzunean, beti da burokrazia, papeleoa, trabak eta bar, eta bat, ez? Hori, ba, pixate, beraiekin, ba, ez dakit, elkarren bat sustatzeko, edo modu baten obestean, ez dakit, kasetaritzarloan baino gehiago pixkate sustapenean, ba, ez dakit, elkar elikatu, ez? Ez dakit, hori igual landu daiteke, baino kontu zibioak erazen, ez, hitz egiten nahi ez, udal bezala, ez, ez alderdi politiko ez. Dauzkau komunikabide oso, oso interesgarri eta potenteak euskera gutxean, Donostian, ez dala forma, hori, eta ez da erreixera euskera lortzen, eta hor da horra gude. Orduan nik udalari bidezkatuko nioke sustatzeko. Sustatzeko, ba, beraien eraikin publikoetan, egon dadila sartu eta klas, hitza, hor, edo zerrak egin, Donostiako Donostibuseko autobusetan, jantxako jarri ezatela, edo Donostibuseko pantailatxetan, pizture bidudian sartzen bezala, eta ikus da nila ez, komunikabide horiek hor daudela, Donostiarrek egiten ditugula, Donostiarri zuzen duta daudela, eta euskera utxean dirala. Eta horako komunikabide gutxi daude, eta nik uste dut gainean, potentzial oso hondik badia lagun. Alde horretatik lan hori, erreztasunak eman, gauzak egiteko, eta beste alde batetik bultzatu gure lana horra dela erakutsi eta gure ekoizpen hori ezagutzen. Gure hori ere esan behar dioguna da, oso zentu juli bat garela instituzioetiko dependiente izate horrekin. Bai, berai esan behar dugu emateko, baina gu oso kontu zibili bat gara, zer ba, hori azkenan askatasun muga bat, da. Bai, egon ditzen aldaketen aurrean, edo baita ere, momentu batzuan eukin egin askatasunaren aurrean. Orduan, dependentzia ekonomiko horiek, ba, arriskutsuak ere badira. Nik uste zuko, bat duzen bezala, eta denan atera den moduan, aldaketa historiko bat eman dela eta ematen ari da. Informazioa sortu, garraiatu, kontsumitzeko ohituretan, moduetan, zaterezko krisia ez egiten da, jamu argeria da, eta nolaitu horre gonden, informazioaren monopolio bat erortzen ari da. Eta dira basko inden beran ikuste horren, horren akibide bat badela, ez? Egon, ni publiko potentzial bat ikusten duela, hor horren behar duguna da ikusgarritasun bat. Ikusgarritasun bat, zen ikuste behin guetza gututa zilegitasuna irabazita dut. Nik uste egiten duguna oso egiten dugula, hitzak, bai piztu, bai jantzakunek, eta edo nork ezagutuko balu egiten duguna, bintzat, pauso ondien eman anukiko dutela, eskaintzen duguna nire gusturako kalitatezkoa, eta hona da, orduan, iritsi bat duguna da, jende horren gana, beste jo gara erakutsita hemen gaude, eta hau da, gustatzen bat zaizu, aurrera. Dena den, ezin gara ilusoak izan ere, eta kointura berrian ere, ba, baliabide gehiago dituena, eta indar gehiago duena, ba, posizio hobeak irabazteko, baldintza hobeak ditu. Denbora bat eskatzen duten piezak, ez? Reportaje bat, edo bideo landu bat, edo mimo zein dako irratsaio bat, iritsi gaitzezke pentsatzea, oker gaudela, horrela planteatuta gauzak. Klik azkarreko informazioa da publikoa eskatzen duena. Horra joan behar dugu, euskarazko medioak. Egin uste garrantzia eman behar dugula produktu landuak, bai formatu guztietan, baina landuak izateari, anitzak izateari formatuetan, alegia gaur egun, bueno, igual hain ez pentsatzen, no bai gane beste paperekoan, nago betxak, baina bueno, baina uste guztian, formatu anistazuna guntzatu bat dula, alegia, ba, orain arte abian idatzizkoari oso gotuak egon gara, baina gaur egun, ba, format, informazio berdina formatu anitzan landu daiteke, eta bideo bat egon daiteke oso garritua testu batekin, lotura batekin, informazio inturriz berdina balean ditzakezu albiste batean, ez dakit uste formatu anistazun hori landu bat dela. Eta azkena, egi esan nahi, baina interaktibitatea lantzea ere garrantzitsua dela. Uste hori ere eskaini behar dugula. Jendearekin uste orain arteko ereduak beti goiti berakoak izan dira, ez, formazioa eman eta nahi dunak hartu,
Eta gaur egungo tresnak eta baliabidek eskaintzen dute beste zerbait. Bai, interaktuazio bat, nik uste hortik ere badugula zerbait. Zerazte informazio eskaini behar nahi badugu, osotasunan ikusita formatu guztietako eskaini beharko nukela. Ez? Bai klik azkarrekoa, bai eduki eta testu dugu baten barnean gehiago landuta dagoena. Horrein, gukitzen behar dugu dena eskaintzen dutenak, edo medio gehiago sortu beharko lirateke. Askotan, ez da behar dago izan dugu erredakzioan ere, ez? Jo, kriston albiste egin, ez dakitzen baden bora egon lantzen, sarera igo, eta 50 bisita, ez? Eta gero klik azkarreko zerbait sartu, eta 550. Eta horrek egiten digu pixate, zuete, zarko horrekin, ez? Gogo eta egiten dugu, eta baina nala ere, ni uste dut ez gau dela. Zein diren etorkizun urbilean azkazuten erronkak? Nola planteatu duzuten ikasturtean? Kide gehiagorekin irratean, okera zara, honetan gutxi gora bera, baita bosti irratxaio dauzkagu martxan, musika tarte ez baik, erri pilo bat dago bideretan, eta gure lehenu erronka da, jena guzti hori mantentzea. Eta gero erronka oso polita sortatu zaigu ere baiz, saretzen lan nahiko interesgarria, hasiera sortzen beste eranekin batera. Ba, dibide batzuk hartzearen, primizia moduan botatzen dizuet. Hilabete honetan eta urtarrenean zehar hasiko dira irratsaio berri Donostiako eragile desberdinetako dituztenak, Donostiako piratek, itsasgain une sozial okupatuak, eta uhartetxea daraman banda bat elkarteak hasiko dituzte irratsaioak jantzak honen. Hori, gu bat ez denen nahi dut, igual hiru oinero zitula gure proiektuak edo garatzeko, da bat zela sare soziala, beste bideo gintza eta gu bat nago egunea. Lehenengo bietan egin dugu bide bat, bideo gintzen ikusten nahiko txukuna gainera, eta webunearena, webunera fataz dugu, eta dago hor atasko izugarria, proiektu herritarra izatea ditune alde gora bere aktoritakoa, ba, osatzen nahi zego piloa, ba, hau zolanean horre horre ateratzea, baina uste erronka hor dakagu, ari gara, lortuko dugu, eta erronka horri loturi batez ere, bueno, bai dituen aspektu teknikoa, baina batez ere erronka nagusia da jende asko hor lanean jartzea. Jende asko jartzea beraretzako tresna hori baliatzen, bai eragileak bere egiten gara referentziak irabazi eta eragileak tresna hori eskura hartzea eta bera izuzinan gestionatzea. Eta baita ere, bai, iritzi arloan eta bai jendeak bere iritziak eta plazaratzeko tresna gisa hartzea. 2005 urte erabaki gara izango da, eta ez Donostia 2006 eta esmaren atari akadelako. Baizik eta hitzak 10 urte betetzen dituelako, eta urte muga erabiliko dugu ba, gizarteratzeko gure proiektua, ez? Eta ba, presentzia areagotzeko, zen 10 urte pasa dira, hitza ezagutzen da, baina uste gehiago ezagutu daitekela ere, ez? Eta ba, orduan ba, hainbat eta hainbat jarduera egingo ditugu, banaketa bereziak, logo lehiaketa bat martxan jarriko dugu hemendik gutxira, erakusketa ibiltari bat, hitzaren eguna, aste nagusian papereko edizio izango dugu berezia, horako inkluso abesti bat izango dugu temugarekin. Bueno, gauza asko dira, ez? Eta gure nahi duguna hori da, pixote gizarteratzea, ezagutzera ematea, eta hortekan aurrera ja arpidetzak lortzea, ez? Eta sustatzaileak ere, gure proiektua aurrera egiteko. Ja, gureko gehi urte beteko ditugu ere bai, beraz, hor proposamena botatzen ez duen, ez duen guantea, akaso politalitzatek eta ikus barretasun emateko. Elkarlana argi dago egin daitekela, problema gabe, helen dokumentatu dugu, formatu desberdinak erabili gara ditugula, ez dakit, pixkat, irrati bat hemen dugu, gero hor badugu egin mugimenduekin, eragileekin eta horako sartzeko, mundu horretan sartzeko eraukera, hitza badu baitu beste mila gauza, uste, espazio hori hor dago, ez dugu lan du horrein ekan, hitzein da, baina oso azaletik, uste, hemen betiko kontua da denbora, ez dugula denbora hartzen, horretan jartzeko eta pentsatzeko, baina uste, gauza asko egin daitezkela. Ingarri ikusten ez, baina Donostia Erraiak denok elkar ezartzen dugu hemen eta denok itzintzen dugu leku berdinetan. Eta nahi bat ez interesgarri gaitu zen ikustea ez direla hildo bereko ez da soporte bereko medioak ez. Dago hitza bat, dara prentsa idatzio, bai internet bidez izan edo bai soporte fisikoan izan, dago piztu bat bideo gintzan da bilena, eta dago jantzakun bat, musika eta audioa lantzen dituna. Horren bat abestean, baliabideak aprobetsatzeko nik uste oso dut izan.
hola, bakoitzak dauka jakintza oso handi bat berean, bakoitzak egiten duena eginda, elkar laguntzeko aukera oso handi dauka gure iruditzen. Ez bakoitzak konpartituko dezuen, bataia txiki horietakoren bat irabazi zuena, edo garipen txiki horietakoren bat. Ba, pizturen lehen batzarra ditu genuen, horrela, azte hori horretatzen zen, eta tira, ez bakarrik horrela, bat egun ere, sare ezberdinetik handa jende bat, kontaktatu bat, bat. Baina nintzat, kristo sorpresa izan zen, ba, albidez hor kamararekin dagoen amaia eta beste lagun batzu, elkartu egin bertan, eta ba, izan zela, ba, deialdi hori erantzun ez, ez ezagun, jendez ezaguna elkartu ginen, ba, deialdi virtual horretetik abiatuta edo, eta bueno, horrek emantzun pixkat, ba, ilusia zen, oste, agiaren badago ura edo ez dakit, badago bidea. Niretzako poz handiena eta garaipen handiena sakako mendatu izan duguna da, hemen digagula, ez? Osa, urte bakarrean, genetik erratu zitzen egon, geratu ginean aparato gabe, geratu ginean aparato berriak erosteko diruri gabe, ia juizio bat eratu ginean eta bar, eta hemen gaude, eta entzen joan indartxo dago, ez? Dari da, niretzako pozik, ondina, musokako gara zarratatzen diaren azkenan, humore pixalekin hartu, eta denun arte, elkar bat horretan, lortu benola, beharrez hartzea. Ja, bakoitzak lortu genitu medioekin, etxean egunarekin eta lagunek emantzen ez diguten edo bigulan zarekin, ez? Eta, bueno, eta gero beste poz handi bat ere bai, da, txaren ez dutenean norbaiten kapean entzuten duela. Ez hau dut eta bai nikaren, hori urte esbondoren hori entzuten, eta nik eta nintxin ez dela eman bat egoet duro arte batzuk futbol mundiala izan zanean Ego Afrikan, ja, estrenin bidezko emisioa da, no, internet bidezkoa, eta e-mail bat jaso genuen Ego Afrikatik, ba, txampiak entzuten ari naiz Ego Afrikan bertan, eta ja jasotzenak eta ezin imprimatuta, bilera da, eta bilera norbaitek entzuten gaitu Ego Afrikatik kan, ikusi eta alamera belaitz, eh? Baina kriston ilusio. Kriston ilusio ditzen. Baina gehiago, guri ilusio egiten diguna da, gurekin jende harremanetan jartzea, eta nahi dutenean zerbait transmititu eta hitza ikustea, beraiek sentitzea, ba, mediotzat hori transmititzeko, ez? Eta duela gutxi, lideri gertatu zitzaion, bai, ainorgatik anai ez, idatzi ziguten, ez, egun urte bete behar zituen gauzatar batek, eta omenaldi bat egin bat ziotela, eta nahi zuten, ba, itzan ateratzea, ez, omenaldi horren berri ematea, eta, bueno, azkenean elkarrizketa egin genion, eta horako gauzak, ez, ilusio egite ditu, ba, beraiek hitz ikusten dutelako, ba, behar ez, ba, ez, eta gero ere, ba, ditugu, irabazi ez ditugun bataiak, adibidez, gu, komunikabio bat izan da, oso harrara da, ez, baina gu, gure bulegoan ez daukagun koberturarik. Gure botik anatzea hor geha, deiak edo jasurtzeko, pasareko, eta mezo jasurtzeko eta deiak egin dugu. Horrek.